Eta aza olixuak edo olixo azak zuen etxean izateziak, honetan? Ez, hori ez. Ostien egunero, bai, azia egunero, astien askotan. Baina gaunetan ez, nik sekuliz noan ez autu. Ez kendut kostumbre hori. Eta postretako? Postretako, turroia ero, zahar saltzia ero, arrozko letxia ero, itxezuan amak eta, horreixek, haitxek. Intxeu saltzaik ez? Ez da sekulez autu hori, jarnez gainea ez da intxeu saltzaik. Eta ardauak inkonpotia? Ardaua pixkea botatze zio, baina gutxi gure ama konpotia hile. Eta konpotia bat gaonetan ikezoan, ostien etzun iken. Ostinko ozeatan etzoan iken. Gaonetako eken basoan gainea. Ikezoan atilia, arrozko letxero, ostien gu ikezoan. Generalian ikezoan.